Bueno, atxalde honden hori berriz, Ibon Magoa naiz, eta berriz magia egin behar dugu. Eta horretarako, gaur ezko du Maialen, eta Beñat. Oso ondo, magia egiteko, erabiliko ditu, musiko karta batzuk. Karta gustatzen, bai? Bai? Oso ondo. Hauek txintxoneko dienez, txintxonek komodinek endu behar ditut. A ver, oso ondo. Fuera. Oso, ez zio behar. Vale, bakar, erabili behar deu, pues hoi, txintxoneko kartak ezagutzen ditu, ezta? Oso ondo. Gaur, aprotxatu behar dut, jake danok garen, pues, asunto honekin danok etxen gauden, ezin atera, magia pixka bat egiteko. Eta, kontatu behar dizuet, Paul Rossiniren historia. Paul Rossini, zan, oesteko bakeradan garaien bizizan gizon bat, bizizan, pues, karta apustu giletik, trampa egin zon, apustu egin zon, trampa egin zon, eta beti irabazten zon, zan, taur, garaia hartakoa. Así que gaur, ni izango naiz, Paul Rossini eta erakutsi behar dizuet, egin zituen, apostu tipikotako bat. Beha izan oso joku tipikotako bat. Maialen, moztu mesedez? Oso ondo. Vale. Beak zer egin zon? Bere joku oso tipiko zen, antzon baraja, mozten zon, eta moztu ondoren apustu ezan ze karta gehiagotu den hor goran. Apustu tipiko bat. Ze karta esango zenuke adibidez izan dikela nahi? Bateko kopa. Bateko kopa. Bosteko ezpata. Bosteko ezpata, baina apostatzen dut dela bastoian erregea. Eta, ea, nork irabaziote gura apustue. Hau zen, Paul Rossinin joku tipikotako bat. Eta, berriz zikizon. Etzola, ikizona apustu nahi izan guztietan. Adibidez, beste karta bat, zein karta ote dau. Onbai, bateko kopi. Bateko kopa. Hiruko aurrea. A ber, hirukoa, gertu bizta, ez nik esango nuke dela laukoa. Ai, Ui! batekoa, oso gertu biliga. Oso ondo, honela ikusten deu, ze joku zai ezan. Karo, zein izan zen arazoa? Urten poderioz, Paul Rossini hil itzala. Eta, Paul Rossini hil eta gero, saiatu zien bere ordezko bat bilatzen. Orduan, inzuen txapelketa handi bat, garai hartako lau taur handien hartzen. Orduan, hartu zuten baraja bat, eta nahastu ondoren, pixka nahastuko deu, hola oso ondo, egin zituen lau multzo. Baraja bat hartu zuten, baraja lau multzo berdin egin zituzten, hola, bakoitzak jolasten zon, kondizio igualetan. Eta taur bakoitzak, finalista bakoitzak, baraja bat izango luke. Así que... hola, así que deu. Oso ondo. Vale. Beñat, moztu mesedez paketetxo hau, eta Maialen zuk hau moztu mesedez baita ere. Oso ondo. Eta bukatu, bale. Oso ondo. Bi moztu biteu, eta besta beke bai moztu mesedez. Oso ondo. Vale. Jolasa zein zen? Jolasa oso txipla zen. Egin zuten, taur bakoitzak hartu lehenengo karta eta hainbeste karta pasatu behar zituzten. Adibidez hau zazpikoa da, horretzen da karta? Zazpi. Zazpi karta. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta zazpi karta. Oso ondo, bestenekin berdin dugu. Hau da, 12. karta zaldi, batetik 10-era, J, Q, K, Q izango litzake, 12. kartan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 eta 12 karta. Oso ondo, hirugarrengo taurrak ere berdin egin duke. Zenbat karta? 10 karta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10 karta. Eta azkeneko da, zenbat karta dien? 2 karta oso horrez. 1 eta 2 karta. Oso ondo. Orain, taurrak erretiratu bingo dira. Ezin dute kartari igutu. Eta, juez bat zegoen, epai badago,
gaur zuek izango zete, eta epaiek esango dute nor zen irabazlea. Ba, nahaztu ondoren, karta hainbeste pasatu ondoren, irabazlea izango litzateke, gainean karta handienarekin gelditu den taurre. Eske, zeminat, eman gota lehenengo kartari, mesedez? Lehenengo izango zen, osta, errege bat. Oso ondo, fuerte asik, a ber. Bigarrengo ze karta duken. A ber. Ara, empate bat! Hemen hirugarrengo taurra zein nintzun. Gaur, igual gertatu behar da, eta probatu mesedez, egun horretan bezala, lauek zirela oso onak, eta empate bat izan dugu. Baina, lasai, ez da horazorik. Egun horretan berdin pasatu zen. Nola dezidituko zuten, nor zen taurriko bena? Ba, oso simplea da. Egin badugu goran dina, oain beran txikina, oso ondo. Emango dizu buelta, pakete osoi mesedez. Batekoa oso karta txikia da, A ber, bainat, bigarrengo taurrek ze karta zeken. Beste bateko bat, hermelen, hirugarren taurrek ze karta zeken. Beste batekoa, eta azkenekoa ere, hala, berriz ere, empate bat egin dugu. Egun hortan, gertatu zen bezala. Bueno, baina lasai, gaur, eta empate bat egon zenez, ez zan inoiz bere sucesorik egon, porque beha bezalakoik ez da mundu guztin. Baina, gaur suerte baldin badakeu, eta porrosinin, ispirituen, hemen baldin badau, saiatuko gara, apustu txiki honi, toke magiko bat ematen. Prest? Nik esan dakon, hiru batera, toke magiko bat dugu. Bale? Bat, bi eta hiru, eta magia gertatu baldin bada, gertatu ditzatek adikegien, karta guztiak atera direla ordenatuta batetik 10-era. Eskerrik asko horregatik, eta hau izan da gaurko magia. Nik Ibon beste magia bat inbaizut. Aukera karta bat, bai eta asmau zein dan. Hartu karta bat emendik. Bai eta asmau zein dan. Zein. Zu! Monoa.